Asteburu honetarako ere, konfinamenduak ipini dit lana. Gustora egiten dedana, baino inungo ambiziorik gabe. Tokitxo hau bedeinkatzekotan, hitz batzuk esateko asmoz. Danok gatoz gogoz, sukaldatu, idatzi edo abestekotan. Egongo dira baita entzule soilak, olerkiarekin ausartuko ez direnak. Birrak edanda bihurtuko direnak, abeslari edo dantzari borobilak. Hau dena, etorkizun hurbilerako, baina orain, iparra galdu gabe, esan nahiko nizuke, etxea zer den niretzako. Eta orain prosara pasako naiz. Etxea, baina inolaz ere, etxe bizitza. Bizitetxea edo telapea. Etxea ez da eskuekin ikutu ditzakedan lau horma. Etxea emozio bat da. Etxera heltzean, bihotzaren erritmoa geldoagotzen zait. Kanporako munduarentzat goizero jasten dudan azalak bilustea eskatzen dit. Biguntzea, egokitzea, berera bueltatzea. Etxea lau pareta izan daitezke, eta lau paretek etxea egin dezakete. Edo gartzela hutza, edo ego zabalak. Nire etxea, sarritan, pertsona bat izan da. Non bera, han nire etxea. Beti beso zabal jasoko nauena. Beti bueltatzeko ateak zabalik dituena. Etxea da niretzat deskantzurako gunea. Aske izatekoa, konpartitzekoa, edo ez. Betirako norbaitekin partekatzekoa, edo gauero, zuk aukeratzen desunerakin, abentura txoro bat bizitzekoa. Etxea da, etzipenean, negar lasai egiten den tokia. Maiteminen testigua, sexu gau zoragarrien lokalizazioa. Galerak digeritzeko izkutaleku, datozen gauza berrien zehazka, hibernatzeko zulo, babesleku, eta beti aterpe. Txoriamaren egala, haren azpian gordetzeko. Zuk aukeratu, txoko hau zuretzat zer izango den. Zure usai partikularra izango du, zurea, zure sukaldearena, gorputzean ematen duzun kremarena, pianoarena, hemen partekatutako ardoena, puskatutako edalontziena, izaren aldaketaren maiztasunarena, lehioetatik sartzen edo sartzen ezaizun aire eta eguzkiarena. Izan dadila zuk aukeratzen desuna, eta guk gaur hemen lagako deguna. Hitz xume batzuk gauden guztioz inguratuta. Momentu hau ere, etxe honen historio delakoia da. Eta berriz olerkira pasatzen naiz bukatzeko. Eta rimara itzuliz, agurtu. Baino ez, alde egiteko. Ez noa inora oindino, ze oraindik ez dizuet eskartu. Txintxin hau egiteko aukera. Botadura berri honengatik, eta zerraterako den hemendik, izan dadila gauza onpilen hasera. Eta, hau da dana. Así que espero dut gustatu izatea, eta, eskartzen dala beste dozeinek emateko dakan edo zer, edo, así que, animau, partekatzera, bale? Hala, zaindu.